Beno, bideo honetan azalduko dizuet nola egin edozein poligono bere aldea jakina homoteziaren metodaren bidez. Ariketa hau egiteko badaude metodo anitzak, baina metodo hau nahiko simplea da eta bere oinarria beti izango da metodo orokorra, baina erradioa jakina. Beraz, oso importantea da metodo hau begiratu baino lehen ondo ikastea nola eraiki edozein poligono bere zirkunskribatutako zirkunferentziaren erradioa jakin. Vale? Suposatu hemen eraiki behar dugula pentagono bat aldea jakina, eta erradioaren metodoaren arabera pentagono bat eraiki dugula, pentagono arbitrario bat. Hemen badugu pentagono bat, baina izan daiteke edozein poligonarekin. Beno, aplikatuko dugu homotezia, eta homotezia erlazionatuta dago proportzionaltasunarekin. Hemen badugu ezkerreko irudian zein den metodoa. Edozein poligono, kasu honetan pentagonoa, eta beste pentagono bat erregularra, bien arteko proporzionaltasun erlazio bat badago. Horrek esan nahi du, nik hemengo poligonoan alde bat A', B' baldin daukat, eta txikitzen baldin badet alde hori, AB lortu arte, beste alde guztiak neurri berdinan, proporzio berdinan txikituko dira. Baina horretaz aparte, angeluak, adibidez, angelua A' eta A angelua berdinak izango dira. Beraz, naiz eta txikiago izan, angeluak mantenduko dira. Beno, poligono hau egiteko aldea jakina, lehenengo urratsan eraiki behar dugu nahi dugun poligonoa, noski, aldearen kopurua berdina izango da. Beraz, eskatzen badidate pentagono bat aldea jakina, egin beharko dut pentagono arbitrario bat erradioaren metodoaren arabera. Beraz, egingo dut, eta kokatuko dut eskatzen diguten neurria, A, B aldeko neurria, hemengo alde batean. Adibidez, A', B' aldean. Horretarako, konpasa hartuko dut, eta neurria konpasarekin hartuko dut, horaxe. Eta adibidez, A erpineraino eramango dut neurria. Beraz, jarriko diot izen bat lortu dudan puntuan, M. Begiratu nola kokatu dudan hemen nahi dugun aldearen neurria. A', eta B neurri berakoak izango dira. Beraz, nik badakit proporzionalak dienez, nahi dudan aldea kokatu behar dudala bi erradio hauen artean, A', O eta B', eta gainera izango dela A', B' zuzenkiaren paraleloa. Beraz, ateratzen baldin badet eskuaira eta kartagoia, eta norabidea A', B', norabidea hartzen baldin badet, nik eraman behar dut A', B' norabidea paraleloan,
baina kokatu behar dut justu A' M zuzenkiaren neurria bi erradio horien artean. Hori egiteko, hori zehatz egiteko, hau da prozesua. Aukeratzen dut, adibidez, gogoratu leno eraman dudala AB neurria A' puntutik, beraz, eskuaira eta kartagoiarekin hartzen dut A' O norabidea, hola, eta M puntutik paralelo bat trazatzen dut. Hola. Lortuko dut hemen O, B' erradioan puntu bat. Puntu horri deituko diot B. Hau da, nahi dudan pentagonoaren, kasu honetan pentagonoa eskatzen didatelako, erpin bat, B erpina. Begiratu, berriro hartzen baldin badet A', B' norabidea, eta B puntutik paralelo bat trazatzen baldin badet, hola, hemen dudan neurria A', M neurriaren berdina izango da, eta gainera A', M eta B berdina da, beraz, hau da aldea, eta ja bere kokapenean jarrita dago, beraz, orain, jarriko dut hemen A, eta bukatzeko, egin behar dudan gauza bakarra izango da, zirkunskribatutako zirkunferentzia marraztea. Beraz, konpasa hartuko dut, O zentrotzat hartuko dut berriro, eta B punturaino edo A punturaino irekiko dut konpasa eta zirkunskribatutako zirkunferentzia trazatuko dut. Zirkunferentzia honen eta erradio guztien arteko elkarguneak nahi dugun pentagonoaren edo poligonoaren erpinak izango dira. Beraz, jarriko ditut bere izenak. Orain kokatuko ditut D eta C erpinak. Eta erpin hauek guztiak lotuko ditut nahi dudan pentagonoa lortzeko. Pentagono hau nahi dugun neurrikoa izango da. Badaude beste metodo batzuk, baina hau iruditzen zait nahiko erreza lantzeko. Gogoratu, leno ikasi behar duzuela nola eraiki edozein poligono bere zirkunskribatutako zirkunferentziaren erradioa jakina. Bale, edozein galdera, galdetu lasai, eskerrik asko.